itena izan ekintza hoi deskribatu. Besteik ez bazu iten, zure arnasa deskribatu. Zea iza, tripa erabiltzen aiz da arnasa hartzeko? Edo zuzenin birikak bakarra erabiltzen juzu. Bularra atetzen zu arnasa hartzeko, sugurretik aiza hartzen edo babetik. Ta intensidadikin, indarrakin hartzen aiza edo lasai zabiltza. Ta bihotza nola nabaitzen zu. Taupadak azkarrak dia edo lasaiak dia. Erneon taupadata. Taupadak, imaginatu zenezake bihotza erekitzen den, isten den, erneon horta. Ta deskribatzen zun neurrian konturatuko za taupadak lasaitzen dijuztela. Lasaitzen dijuzte. Itena izana deskribatzen zun aldiro zu oraina etortzen za, lasaitu itentza. Tehontzatezke zauden lekuan, lasai.